Kaixo lagunok eta ongi etorriak berriro ere gure YouTubeko ikastarora. Orain 3. ikastaroan ikasiko dugu nola kudeatu harpidetzak. Lehenengoz, hemen gaude YouTubeko orrialde nagusian eta hemen ezkerraldean agertzen dizkigu gure kanaleko kudeaketa aukera batzuk. Gomendioen aukeran gaude hasieratik, baina joango gara ona My Subscriptions jartzen duen lekura. Eta hemen agertzen dira gure harpidetzak, oraingoz ez dugunez bat ere ez egu zara agertzen, eta hemen eskuinaldean agertzen dizkigu YouTube gomendatzen dizkigu kanalak, oso famatuak direlako, onak eta bar. Beraz, goaz hemengo batera harpidetzera, lehenengora. Hemen agertzen da jada gure harpidetza, jarraitzen ari garela bere kanala. Orduan, orrialdea refreskatuta ikusten dugu nola agertzen dizkigun bere bideoak hemen. Gero, harpidetza kendu nahi badugu momenturen batean, bere kanela joan, eta hemen harpidetza jartzen duen lekuan kendu harpidetza, baina ez dugu klikatu behar. Eta jada, orrialdea refreskatzen badugu, ez dizkigu agertuko. Gero hemen agertzen dizkigunetaz gain, ikasiko dugu gure kontura kanaletara harpidetzen, baina jada aurrera egingo dugu. Jarraitu gurekin gehiago ikasteko. Eta orain, YouTubeko web orrialdeko orrialde nagusia aztertuko dugu. Hemen agertzen dira hasieran momentuan edo dauden 3 bideorik famatuenak edo ezagunenak, ikusienak. Hemen eskuinera gomendatutako kanalak jarraitzeko. Eta gero hemen abisua, tutorial edo moduan bideo gehiago ikusteko harpidetzeko. Gero ere, harpidetza gehiago egiteko, bodoio dakagu, arakatu kanalak, klikatuko dugu, eta hemen agertzen dira YouTube gomendatzen zigun kanalak, hemen gomendatutik ez gain, sailkatuta gaika, YouTubeko onenak, gomendaturikoak, epagarriak, musikakoak, komediak, filmak eta bar. Gu aukeratzeko gure nahien edo arabera kanalak jarraitzeko. Eta modua, berdin harpidetu botoiari eman, eta bar. Eta hau izan da guztia ikasgai honetan, jarraitu gurekin gehiago ikasteko.